Gastronomia, euskal paisaiak eta eskaintza kulturala dira Euskadira tortzen diren turistek nabarmentzen dituzten erakarpenak. Gehiengo zabal batek turismoak gora egin duela uste du. Gainera, garapen ekonomikorako elementu oso garrantzitsutzat jo dute. Erdiek inguruk bidaia agentzia edo turismo establezimendu bat aukeratu beharko balute, nahiago lukete kalitatezko kua izatia, beste erdiei kua izatia edo ez berdin zitzaiekeen bitartian.